Urduñane naiz, Hondarribikoa naiz, eta alardearekin dudan lotura izan da, gaztetatik bizi izan dudala nire familiarekin, eta, baita nire lagunekin ere. Txikitan kuberakin atera, aitan konpainian, gero lagunekin pasa txibilitoakin ateratzera, banderakin atera nintzen urte pare bat, eta azken urtean txibilitoakin atera nintzen berriz, eta azken 3 urte hauetan naiz atera, gogo faltagatik gehien bat. Nik eduki dut Martxelen prozesu antzeko, hartu nion berari releboa banderana. Eta egia esan, nik txikitatik ere bizi izan dut pilo bat alardia, kubero nintzenean goratzen naiz ja nervioso egoten nintzela gauian, eta nik alardiakin eduki dudan lotura izan da betikoa. Egun polita da, goiz-goizetik ja bai familia edo lagunekin elkartzen zarelako, eta egun osoa pasatzen duzu, hori denak elkarrekin, bai bazkaldu, dan, farregin, jende agurtu, eta hori goiz-goizetik, edo goiz-goizera ere, posik egoteko eguna dela eta elkarbanatzeko eguna. Eta alde negatiboa, agian berdin hori, ez? Agian, esan barrun parte batekin egon zaitezkela besteakin ez. Niretzako dela egun berezia eta oso polita, baina bizi detela kale nagusian egoera bat, ez dela gustatzen bat ere, eta pasatzen dela gaizki. Bai plastiko aurrean jartzen zarenean eta bai plastiko atzean, zegoen naiz bietan, eta pasadetela oso gaizki. Beste jai batzuk ez bezala, hemen bai juntatzen dela asko familia, da jai batzuk batzen gaituztela asko. Eta kuriosoa nola, hain jai bereziak eta hain sentimentalak eta azken urtetan bilakatu diren, zentzu batean, batzen gaituzte, baina ari gaituzte ere pixkat separatzen. Dauden gatazkekin eta nik uste ezin dela bukatu, gola hor gatazka bat edo bi alde. Nik uste ere egunean zehar igual ez garela konturatzen, nire kasuan ez, hori lagun artean zaude, familia artean ez da konturatzen, baina gero txip aldaketa hori gertatzen zen, jaizki bat dator. Eta ni agurtzera jo nahi nun, eta hor batean rollo guztia aldatzen da, eta dena jiji jaja guzti hori aldatzen da, eta ja da, agurtzera jo nahi dut, baina kontuakin jo barut, eta zeinek ikusoko nagoen zeinek ez, esango duten. Nik, oroitzapen hori dut ez, espaloira hurbildu, izeba, osaba, laguna, lengusinak agurtzeko, eta barruan tentsi hori eukitzea, hori batean, aldatzen dela egoera eta horregatik. Nire gertuko jendea agurtu edo ez agurtu, nik ikusi nahi dudan zerbait, nik agurtu nahi dudan norbait agurtzeagatik ez dut zergatik egon behar tenso urduri edo kezkatuta nork ikusiko nagoen edo nork ez. Denak nastea, kezkari gabe eta gainera bizitzea zure jaiak ez, elkarrekin. Pero Martxelek aipatu duna, igual bai tentsi hori pixkat jaizkibel ikustea hurbiltzen edo, hor daudelako zure laguna ere, eta txikitan impactatzen zu pixkat, buelta ematea eta hori iteuzu denak iteutelako eta, gero pasatzen da hori pixkat, baina berai ez hitzein du Martxelekin, atetzen za bandera eta jatzera zu, ja ez da Martxel edo bainat, ja da bandera. Eta zu horrego mazea, eta momentu bat, Arresilandan, adibidez, niri txokatu ziana. Berbente, jende guzia joan bardu atzera, jaizkibel konpainia pasatzen delako. Zauden mundi hortako protokoloa, ideologia nauzuna. Jarraitzuzu protokoloa eta bai, esate duzu, ze goera egagun. Ama, ¿por qué se van para atrás? La geldituzten era, a ver cómo te lo explico, ¿es? Eta hori bai, que me chocó también a mí. Nire aipatu zuna ez, oroitzapen, ez dakit jasi la voy a cagar, ez? Oroitzapen hori dut lehenengo urtean, banderakin atera nintzen lehenengo urtean, momentu hori jaizkibel pasako da, denak atzera, eta bizkarra ematen, ez? Eta zuk esan dagoa, txibilitu bat inbasa, ibiltzen zera pixkatatu aire. Banderakin jagon barruzu, praktikamente esaten dizutena egiten, eta lehenengo urtea izan da urduritasunak inda gehiago, haindik. Eta oroitzapena dut hori, atzera jun, arresia begiragon, eta gaizkibel paretzen, eta nik atzera biratu nahi eta lagunen bat ikusten dudan, oizea osa ikusten dudan, eta horretzen ez gara, pixkat, reojillo begiratzen negoela, eta justo lagun bat ikusi nuen, eta izan hola begiakin egin nion, eta berak ikusi nuen, eta gutxire lasaik editu nintzen, agurtu izan nula, baina ez ere tentsio momentu. Nik uste ere guk ulertu hartitugula, azkenean, ni lauretan esortzuko naiz, justo jaio nintzen urtean gertatu zen gauza gehienak. Nik ez dakit igual resentimiento hori edo... guk ez ditugu bizi izan momentu horiek. Eta egia da, beraiek min bat dutela barruan eta, zerbait hor... nik ez dut komentatuko ze pasa zen edo zeinen errua edo zer, baina
bai zerbait gertatu zela, eta guk hori agian ezin dugu ulertu edo. Baina bai, zerbait guk bizi izan duguna, eta besteak agian ezin dutena ulertu da, guk txikitatik bizi izan garela eskolan eta eduki dugu bizikidetza hori, beste aldekoekin edo jaizkibelen atetzen diren jendeakin horrela. Gauza da nik uste eman bar dela aurrera pauso bat horretan, eta zuk esan duzun bezala, gu egon garela txikitatik nahastuak denak, zergatik ez horrela jarraitu egun horretan, ez? Da egun bakarra urtean. Iritsia punto bat, baina azten zela pentsatzen diferente. Ez da, bai, gatazka honek pena emate izula eta zerbait egin behar dela. Ez da gizu ez da zein den bidea, baina bai zerbait egin behar dela. Bai zure ingurukoek edo bai herri honek eskatzen du aukeratzea alde bat edo bestea. Eta niretzako hori ez zen sartzen nire buruan. Nik bizitzen nun gehiago tradizionala, baina egia da niretzako garrantzitsuna dela errespetua, ez? Eta ikusten nun Jaizkibel eta errespetatzen nun. Baina horretan bai eragin didala asko, beti egiten dizute aukeratzea edo, ez? Eta adibidez esaten badezu nahi zula atera kantinera ikusita Jaizkibel, ja etzera horren parte edo ez du beraiek bezala bizitzen, eta hori niretzako ez da horrela. Nik bizi izan dut eta asko, eta jarraitzen dut bizitzen. Norberak eukitzea, ez dakit, pixkat palo iritzia emateko, hori bai dela grada nik uste. Eta nik uste denei kostatzen segula batzuta. Osa, nire ez gaur kostatu zaitu onera etortzea, eta etzun ala izan beharko. Eta segurasi, ez etxian ez dute ezer esan, eta errespetatuko dute nire iritzia. Baina ja bakit, onera etortzeakin eta jakatela beldurra herri inguruak ze pentsatuten niretaz, ez dakit, ni bai animatuko dunke jende guzia bere iritzia ematera. Esan behar zoriontsu sentitzen naizela, ez? Eta lotxagarria da honegatik zoriontsu sentitzea, nire familian eta lagun artean suerte hauki dut. Betidanik bizi izan dugu, ez dugu inungo gatazkarik euki, familian egon da bai alde baten ateratzen direnak, beste aldean ateratzen direnak, kuadrillan ere alde baten ateratzen direnak, eta beste ateratzen direnak. Eta normaltasun guztiarekin hitz egin izan dugu gai honi buruz, eta eguna bizi ere. Eta honegatik zoriontsu sentitzen naiz, eta pixka lotxagarria da, egun bat normaltasunakin bizitzeagatik zoriontsu sentitzea, ez? Bai daudela geroz eta kris gehiago, ez? Balen hori txuria beltza, orain jendia pentsatzu dela, ni naiz betikokoa, baina ni ez naiz Jaizkibeleko, ni naiz nire konpainiako eta nahi dut jarraitu atetzen nire alardean eta, igual bai ja naiz partidario edo aldaketa batzuk egoteko. Lehen, esaten ez duela, ez dakit, 6 urte, ez lehen duela horren beste. Zen agian tabu, ez? Honi buruz hitz egitea, eta bain ikusten da, gutxinaka lehen hitz egiteko prest ez egon jendea, orain hitz egiteko prest dagoela, eta nire ustez hau da positibona, ez? Zuk uste gure kuadrian nabaritzen dela hori? Zer? Negon pentsatzen. Aber nabaritzen den errestasun hori hitz egiteko. Hitz egiteko? Bai, nik uste gaur egun denak dela errestasun hitz egiteko. Kuadrilla barruan edo, bero beste gauza da publikoki o segun zein gurutan. Baina gure adineko jendean artean nik uste gero zetan. Txuri bat eta beltza dagoenea, bai beti bilatu behar direla grisak, ez dakit talde baterago besterago, konponbideak bilatzeko, baina baita behar dugu humildade puntu bat, pixkat ere txuria eta beltza desapartatzen. Pixkat bakoitzari merezi duen errekonozimendu ematea, azkenean grisak datuzte txuririk eta beltzatik. Orduan, bai alde bat, eskertu behar diogu, betiko alardeari eta beti eukidun, berai egon dire antolatzen, eta ezin da alde baten kontra jarri. Eta Jaizkibel ere ezin da iritsi orain gris bat esan gu konponduko dugu dena, beraiek ere euki dute ausarri bat gatazka gu planteatzen, baina utzi behar dugu herriak botatzari, bakoitzari eukidun lana errekonozimendu bat ematea, baina beste bide batzuk bilatzera, ez? Arazoa hilda gelditzen bada hitz egin gabe, ez da ze lortuko. Arazoa bizirik eta hitz egiten baldin badago, nahiz eta zuk zure iritzia oso argi eduki, hitz egin eta argumentuak eman zure iritzia besteko. Hori beti entzuteko preste honez eta respetua dugu. Eta igual ere batzutan pentsatzen dugu batzuk direla hain beltzak eta ez dira hain beltzak edo hain txuriak igual zait. Ze ateratzenetik adibidez guztion alardea, zenbat gazte atera dira edo ere jarri dira guztion alardearen alde. Eta azkenean eretzako hori jada jartzea elkarrizketaren alde, ez? Behintzat.
Azkenean gatazka zein da, emakume asko nahi dutela parte hartu alardean, ez? Eta ez zaiela uzten betiko alardean parte hartzen. Eta konponbidea izango litzateke niretzat, azkenean integratzen joatea, ez? Argi dago egoera ideala, ez? Izango litzateke alarde bakarra eta denak elkarrekin atera izatea, zure arrebarekin, lehengusinarekin, aitarekin eta denak elkarrekin. Etorkizuna lortu daitekela? Argi dago bai, ez? A ber, nire ideia esan dut oso simple, baina nik txikitatik adibidez pentsatu den, nik txikitan nekan ideia, ez? Pues hor batek pentsatzen du oso simple, ez? Zegatik ez integratu Jaizkibel konpainia, nik uste izango zela lehenengo pausoa, juteko integratzen edo elkar bizitza bat lortzen, ez? Eta alarde bakarra eta mistoa. Edo alarde betikoa eta alarde mistoa, baina erakunde berdin batek, aukera ezberdin batzuk aurkeztu, eta jendeak esatea, honen ados nago, honen ez nago ados, ikusteko herriak zer nahi duen, ez? Eta gian ofizialtasun hori emateko, udaletxeak edo partido politikoak sartu beharko lukete jokoan, ez? Eta orduan, hori, hau izan daiteke modua, herritar guztiek beraien iritzia emateko, ikusteko herriak zer nahi duen, eta aldi berean besten duzu bakoitzaren pribatutasun hori, edo mantentzen duzu pixkatan animatuan, eta lortzen duzu agian beldur horrekin dagoen jendeak hitz egitea, edo beraien iritzia ematea. Baina argi dago unek ofiziala izan behar duela eta boterea du norbaitek antolatu behar duela. Nik uste ere soberan dago esatia, baina Mateu palo pixkat honera etortzea, ez? Baina gu gatoz honera martxelan eta gaina bezala hitz egiten. Ez gatoz ez familia, ez kompainia eta ez edozein talde moduan hitz egitera. Eta nik uste mundu guztiak eduki behar duela askatasuna, bere iritzia emateko gai honetan edo edozein gaietan. Barkatu!